Eta hortik nikoan nintzen Otxandiona. 78, 79 kursoan, eta bukatuta gero, ikastoletan ohitura, beharra ere bai, ikastaroak antolatzen ziren aste santuan be bai eta udan. Ikastolak betik eduki dute konpromiso hori, oporrak ikastoletan hartuta gero, andereinoak ikastaro bat egiteko 15 egunekoa edo hor. Eta 79an joan ginen Loiolara. Loiolan antolatu ziren ikastaroak, etorri ziren Kataluniako irakasleak, Rosa Zentzat movimentukoak, oso irakasle honak, por cierto. Gogoratzen dut lehenengo matematikako histeria egiten hasi ginela Feli Etxebarria eta Pakita Arregi eta beste batzukan tartean, eta ginela esaten dut, ze tartekoa nintzen, gero hau publikatu bazame, eta han nengoela, Otxandiotik zuzendariak abizua pasatu zidan inspektorearen partez alde egiteko Otxandiotik. Nonbait, denuntzia bat egon zan, nire aurka, eta suposatzen zen, Guardia Zibilak ziren tartean, denuntzia horren eragile edo, eta argi ez bazegoen ere arrazoia edo bitzet ez nuen lortu hori jakitea. Tartean zegoen Txabi Etxebarritaren hilketa, 78an, uste dut izan zala. Eta horren inguruan antolatu ziren mesak eta galeraziak izan ziren gobernuaren partetik, eta ni horako mesa horretako Julen Kaltzadan denborak, partaidea nintzen eta eragileen neurri baten, eta horren denuntziagatik utzi behar zenuen Otxandioko ikastola.